Etorri danoi, puntual iritsi zare eta hasingo gare. Puri-purien dauen gai bat ekarri dugu aurkuen, adimen artifiziala, eta zehazki hizkuntzen arlora eta batez be euskaren arlora ekarritxa, bai. Asko hitz egiten da, adimen artifizialaz, baina, bueno, eta ekarriko ditxun aldaketak, honezkero ekarri ditxun aldaketen inguruen, baina, bueno, guzti horretaz asko dakixen, bera humila da, baina asko dakixen gonbidatu berezi bat ekarri dugu gurera, berezixe, bueno, jatorriz arrasatearra dalako, aspaldi fanzan arren, eta, bueno, gure esan dana esan bieda, aedeko bazkiria eta kolaboratzeile fina. Eta, bueno, guetako be, plazerra da, Igor hemen eukitzia, Igor Leturia Azkarate, informatikua eta doktorea, unibertsitatean, hizkuntzen teknologietan ikesikot. Eluiarre, bueno, urti askuen eluiarren inditzu, eta oin eluiarrek sortutako orai NLP teknologiak zentruan lan eitzen dau, eta zehazki hizkuntzen teknologien arluan arduradun moduan. Orduan, bueno, asmue da, berak hitzein aldau gaixan honen inguruen nahi beste, baina, respetatuko ditugu kiken eta kulturateko ordutegiak. Orduen pentsau dugu ordu bete, ordu eta piku edo bera jardungo da, eta gero, aukeriokiko galderak itxeko, iritzixak moteko, edo, nahi dozuena, bale? Gurozu nien. Bueno, azteko eskerrik asko gonbidatziagatik hitzaldi hauntera, aederi. Nik kriston ilusioa itzen duz, hemen herrixen hitzaldi bat emutia, eta itxaro esan dagoen bezala, aeden, hemendik herritxik kanpo 21 urte da hori edan arren, ondiokan aedeko bazkide eta jarraitzen dut izeten, eta bai, ilusio berezixa, zeuei interesgarri xaitzen jatzuen zerbait kontetako gaina zen. Azteko, labur, kontau nahi dutzuet, pixkat orai NLP teknologiak zer dan eta nondik datorren. Hau da, Eluiar fundazioe, pentsatot neurri batean jodanok pixkat ezagutuko duzuela, Eluiar da oindala 50 urte baino gehiago sortu zen irabazi asmorik gabeko fundazio bat, eta gauza askotan itzen dau lana, beti euskera, zientzia eta teknologian arluen bultzatzeko asmoz. Zientzian zabalkundia itzen dau, ezautuko duzu Eluiar aldizkarixa igual, Teknopolis, telebistako programan, Norteko ferrokarrila irratikoa, iztegintza eta terminologian behibiltzen gare, Eluiar iztegisa, eta hola, Eluiar aholkularitza sail bat badauko, itzulpenak behitzen dau, eta beste sail bat dauko, hizkuntza eta hizketa teknologietan aritzen dana. Hizkuntza eta hizketa teknologietan aritzen den sail horren izena gaur egun da orai NLP teknologiak. Orai NLP teknologiak zentroa da, Eluiarrek sortu dauena, pixkat hizkuntza eta hizketa teknologietan ikerketa itxeko, ikerketa oinarrizkoa, baina baitxabe aplikatua, enpresei teknologia transferitzeko, eta guk orain ikerketa itxen dugu, baina gainera Eluiarren badau beste departamentu bat, gure teknologiekin tresnak eta zerbitzuak itxen dituna, eta hori importantia izeten da bebai, ez teila gelditzu dana ikerketa utzien, eta horixe, ikusiko ditugu tresna batzuk bebai, eta horixe, hau dan hau, lantzen dugu bebai unibertsitatekuekin elkarlanien, lantzen dugu ikuspegi kritiko-etiko eta sozial batetik, euskera, generua eta ingurumena bezalako baloriekin, beste hizkuntza gutxiagotu batzukin be elkarlana be badauko, Oksitaniera eta Aragoierako akademiekin, eta elkarlana dauko, 15 kide gare gaur egun, 8 gare doktore, eta gure ikerketa bai publikatzen dugu kongresu eta aldizkari zientifikuetan, egundi gora ditugu. Pixka eta zibier bagare hitz egiten euskaren aukerak eta mehatxuak zer dien adimen artifizialan munduen. Komeni da jakitxia, labur badabe, adimen artifiziala zer dan, nik uste danok neurri bateaino badakigula, baina
Baina, bueno, azaldu zer dan adimen artifiziala eta gure zentruan izenien dauen NLP hori bebai. Bueno, adimen artifiziala, euskeraz A, baina inglesez AI, gaztelaniaz IA, ez da, termino horreik danak. Txendotzi referentzia orokorrien makinen gaitasunari giza adimena edo gure prozesu mentalak simulatzeko, hori orokorrien. Baina izatez gaur egun ezagutza alor bat da, informatikaren azpiarlo bat da adimen artifiziala, eta helburutza daukena lantzia izaki adimendu non berezkotzat jotzen dien gaitasunak, ikusmena, agozko hizkuntza eta idatzizkoa, gidatzia beha dibidez, arrazonamendua, horiek gaitasun horreik imitxauko dituzten makinak sortzeko eta horretarako tekniketan ikertzeko helburua dauko, azpiarlo horrek. Orduen, gisa da gaur egun adimen artifiziala erabilera beste bat behartu dago, ondala gutxi arte horretan lanien aritzen ginen hau esaten goen hizkuntza eta hizketa teknologietan aritzen ginela, modan jarri da adimen artifiziala, eta danok itzen dugu adimen artifiziala, baina eta beste gauza askori ontzen adimen artifiziala deitzen jako ez ezagutza arlo horri, aipatu duten ezagutza arlo horri bakarrik, baizik eta baitxa gure ezagutza arlo honetan azken urtietan gehien erabiltzen dien teknikei edo teknologiei, sare neuronalak, lenguaia eredu handiak, erabiltzen dien teknologia horreiri deitzen jaki gaur egun be adimen artifizial, esaten da, hau adimen artifizial bidez ingo da. Esan nahi dau teknika horietako bat baliatuta ingo dela. Eta baitxa deitzen jaki adimen artifizialak, teknika horiek erabiltzen dituzten edozein sistema, zerbitzu edo tresna, adimen artifizial batekin bat erabilita indotori, tresna edo zerbitzu horietako bat erabilita. Adimen artifizialien, adimen artifiziala oso alor zabala da, esan dut lehen, gizakixon gaitasun pilo bat imita nahi ditu, eta hartien, orduen hartzen dago ikusmen artifiziala, ez da, irudi baten objektuak eta edo zer gertatzen den, inkluso jakitia edo detektatzia, automobilen gidatze autonomua eta olako gauzak esartzen die, roboten mugimendua, oreka eta danetarik bai, jokaera eta danetarik, ezagutzen errepresentazioa, arrazonamendua, gaur egun be, danok ikusi dugu, irudiak, bideoak eta musika sortzia ordenagailu bidez be, alor hori be adimen artifiziala da, eta beste batzuk be bai, eta tartien be bai, NLP. NLP da, gu lanien aitzen gara, eta NLP die Natural Language Processingen siglak, lenguaia naturalaren prozesamendua. Bebai deitzen jako, hizkuntza eta hizketa teknologiak, inglesez be, Human Language Technologies, horretako termino danak, esan gure dauiena da, ezkenien, hizkuntza eta hizketa, hau da, idatzizkoa zein agozkoa, ikertzen dauen adimen artifiziala. Eta gaur egun da, alor bat adimen artifizial barruen importantzia handixa daukena bebai. Eta barruen hartzen dauen NLP edo hizkuntza eta hizketa teknologiek barruen hartzen dauen arluak die, itzulpen automatikoa, hizketaren sorkuntza, hau da makinek hitz egitea edo, hizketaren ezagutza, hizketa bidez esaten jakiena idazteko eta ulertzeko gai izatea, testuak sortzia, testuak ulertzia, chatbotak edo galderak erantzuteko sistemak, Siri eta ChatGPT eta olakoak, testuen laburpen automatikoa, testuen analizi eta etiketatzia, gauza asko. Pizkatxo bat, bebai, azteko hitz egiten ze aukera eta mehatxu dauken adimen artifizialak euskeran dako komunidad jakitxia bebai, zein dan gaur egun euskeran egoera adimen artifizialan munduen. Orokorrien eta orokorrien baino nahiko zehatz sartuko gara ikustera ze gauza inleik ezen gaur egun euskerakin, adimen artifizialien. Euskeran egoera, orokorrien hitz egin da nik uste nahiko ona dela. Badaz, hainbat faktore eragiten dotzienak, adimen artifizialien ondo edo txartu gotiai, eta euskeran kasuen, aldekuetako bat baliabideena da. Egisa da, beti esaten dugu, euskera baliabide urriko hizkuntza bat da, hola da, segun eta zeinekin konparatzen dozun, jakina inglesek baino askoz testu eta baliabide gutxi hau dauko, baina beste hizkuntza gutxiago batzukin konparauta askoz egoera hobien gaz, badauko estandar bat, 55 urtetik gora, 56 urtetik,
Oindala 36 urtetik, koofiziala bada euskeran lurraldien zati baten, oindala hamarkada batzuk, hezkuntzan be sartuta dau, unibertsitatien be bai, hamarkada asko dala, kultur sorkuntza be badau, eta ez txikina, eta komunikabideak be baditzugu, publiko zein pribatuak, oindala hamarkada batzuk. Horrek danak itzen dau, edukixak egotia, testuak, itzulpenak, audiotranscribapenak eta asko daz, eta asko publikoki eskuragarri die administrazio publikoak inditxulako, baina bueno, ez hori bakarrik. Erakunde pribatuak indako batzuk be, publikoki eskuragarri daz, eta baliabide horreik die gaur egun ahalbidetzen daudenak adimen artifizialeko tresna garatu alizetia zeure hizkuntzarako. Bueno, beste aldeko faktore bat, eta oso importantia dena da, aspaldi txikin jala pustua Euskal Herrixen euskerandako hizkuntza teknologiak, hizkuntza eta hizketa teknologiak egon daitzezen. Unibertsitatien puntako ikerketa taldiak egon die, euskerazko NLP-en lanien, isa taldia testuekin lan haitzen, 1987tik, eta aholap taldia hizketa teknologietan 1985tik. Horrei bisok gaur egun osatzen daue hitz zentrua moduen ezautzen dena. Hauek bezortu zauen 2001-en ueukin batera ueun eskutik hizkuntza teknologien masterra, 2001-en sortu zauen, sorko lehenengo promozioakua. Eta bestalde, Elujarrek, gaur egun orai deitzen da, hizkuntza eta hizketa teknologien ikerketa zail bat abiarazi zauen bebai, oindala ja, 20 piku urte, ezta? Eta lehen bezan dut, baina, importantia da esatia, ikerketa bakarrik ez dauela itzen, baizik eta tresnak eta zerbitzuak eta be garatzen dauela. Eta, badauzko aurkako beste faktore batzuk be garatzeko hizkuntzanak kasu honetan berezkoak dienak. Euskara morfologia aglutinatiboa dauko, hau da, hitzak deklinau itzen diez, horietako deklinazioak berriro deklinau leikez eta urteten die dakidantxoa moduko hitzak, txikitxoa gogok, eta nahi dozuen dana, etxearekikoen gatikoetatiko, holako hitz komplikauak sortu leikez eta horrek itzen dago hizkuntza bat zaila analizatzeko, eta bestalde, ez dauko euskera be, ez da hizkuntza familia ezagun batekua, ez dauko antzeko hizkuntzarik edo erro bereko hizkuntzarik, eta orduen, batzuetan antzeko hizkuntza bat badakatzu, horrek batzuetan errestu itzen dau, adimen artifiziala talantzia, gure kasuen, hori izin jogu aprobetxau. Alata be, eta ja pixkat aipatzeko zela dauen, argi dau euskera ez dauela hizkuntza hundienen pare, adimen artifizialien edo hizkuntza teknologietan. Inglesakin edo gaztelaniakin edo izin gare konparau, horreitan askoz baliabide gehiago dituzten, mota guztitako baliabideak, ekonomikoa baitza, baina zeinbait estatu hizkuntzan pare bagaz, eta inkluso batzun baino hobeto be bai. Estatu, txekiera eta holako gero ikusiko dut obla baten, baina, eta hizkuntza gutxiagotu gehi edo minorizatu gehi dagokizenez, batzuk egongo diegu baino beto, baina askoi, katalana argita garbi bai, baina hizkuntza gutxiagotu gehienak baino asko beto gaz, eta esan lehike gaina proportzionalki kontuen eukitzen badu zen bat garen euskaldunak, gure hiztun kopurua kontuen eukitza, bai esan lehike nik uste dut hobekien dauenetakua garela. Eta erlatiboki, eta beti hobetu lehik eta hola, baina, hain gaizki be, ez gaz. Hau da, 2012en Europar Batasunan enkarguz, ingoen ikerketa bat ikusteko, nola zauen hizkuntza teknologietako arlo ezberdinetan, itzulpen automatikoa, testuen analizia, hizketa teknologiak eta gauzak, eta, inglesa beti dago hobetuen diferentziakin, gero hortik biltzen die beti frantsesa, alemana, gaztelania eta beste holako batzuk, katalana be bai batzuetan hobeto, beste batzuetan antzera, baina ikusten dugu adibidez, ez dakit, lituaniera, serbiera eta holako beste batzu, estatu hizkuntza batzuk baino hobeto be bagazela, norbegiera eta beste batzun pareko, hau grano txikira faten bagare aztertzera, gauza gehiago izan lehik ez, baina ikusten da, gu baino hobeto badazela gutxi batzuk Europan, baina okerrau edo antzera be beste asko, bai.
eta hausen da 2022 horren eguneraketa bat ja, eta hemen orokorrien, ikusten da beti bezala, inglesa asko hobeto dau, alemaniera eta inglesa eta frantsesa hortxe, eta gero datozen beste mordo baten, pixkat horratzien gaz, baina esan diferentzia ez dela jaundixa, ez da, euskera eta adibidez, txekiera, lituaniera, hobeto txodaz, baina tarte ez da jaundixa, eta, orduen, ondo, baina nahiko ondo gazela esan geike, guazen ikustera adibidiak eta zergatixak, eta horretako igual komeni da itxia errepaso historiko bat nola garatu dien hizkuntza eta hizketa teknologia hauek, ezta? Hizkuntza eta hizketa teknologietan lehenengo hasieretan, gutxi gora bera informatikan sorreratik praktikamente eta 50 urtez, mende hasieraraino, landu dien teknika sortak edo izen die teknika heuristikoak, erregeletan oinarritutakoak bebai deitzen jakie, hurbilpen simbolikoa esan erabiltzen zena, ezta? Eta kasu honetan, hizkuntza lantzeko modua esan, guk daukoen hizkuntza ezagutza, maila guztixetakoa, lexikoa, morfologikoa, sintaktikoa, semantikoa, itzulpenena eta dana, lantzen zan, eskuz, pizkatxo bat hori dana eruen behar zan, ordenagailuek tratatzeko moduko formatu digital batera, eta idatzi zerrendak eta erregelak egituratuak eta programak eskuz idatzi, ezta? Honek eskatzen dago eskuzko lan linguistiko komplexo ondisa, informatikoa bebai eta, ezta? Baina, adibide baten ikustiarren nola funtzionableiken orduen garai hartan zuzentzaile ortografiko bat itxia, ezta? Euskeran dako zuzentzaile ortografikoa. Bier dauena da, iztegi bat eukitxia formatu zerien, digitalien, ordenagailuen sartuta, artxibo baten. Deklinazio arauak bebai idatzi, zeintzu dien euskeran deklinazio arauak, nola deklinatzen dien singular, nor singularra, nori plurala, gauzadanako laxen euki iztegisak egi deklinazio arauak, eta gero testua hitzetan banatzen dugu, espazioa dan arabera, eta hitz bakoitzeko, begiratu behar duena, iztegixen dau, hitz hori? Bai, orduen zuzena da, zuzentzaile ortografikoak ez dut zuzena dela. Ez dau, iztegixen, bale. Baina euskerazko deklinazio posible badauko, hau da, hitz hori bukatzen da arikin edo olakoren batekin, eta ez. Orduen, okerra da eta antzekuena proposatzen dago, ez da, fonetikoki edo antzegeixen daukena, horko bigarren adibidien bezala. Aldiz, bai, badauko zera bat, euskerazko deklinazio bat, arikin bukatzen da, bale, eta arik entzuta gelditzen da hitza iztegixen dau, bai, zuzena da, ez, okerra da eta antzekuenak proposatu. Olako teknika, algoritmo hau jarraitzen dauen programatxo bat idazten zozun, eta basakatzun, idatzi, horixe gorde, konpilau, ejekutau eta ja basakatzun, zuzentzaile ortografiko bat. Egixatan, benetan hau komplexu haua da, ez da, horixe, deklinazioa esan duten bezala rekursiboa da, eta beste gauza batzuk eskatzen da, baina holakotxe teknikak ziren orduen baliatu leikezen bakarrak bai guk eta bai edozein hizkuntzak. Eta, garai hortan euskeran inzien gauzak ziren, praktikamente beste hizkuntzatan be inleikezenak, ez da, etiketatzaile eta analizatzaile morfologikoak eta egin, datu base lexikalak, inflexio eta deklinazio arauak ordenagailura pasau, eta orduen, ja badia markada batzuk euskeraz badukogela euskerazko xuxen zuzentzaile ortografikoa, eta, baina beste hizkuntzaik be, olako gauza zituzten, etiketatzaileak, zuzentzaileak, itzulpen automatikoa igual zauen oso hizkuntza antzekuetan, egisa katalana eta gaztelania adibidez oso antzekuak izan da, praktikamente iztegi batekin eta oso arau sinpliekin nintzaiken itzulpen automatiko oso ona. Baina euskera eta beste hizkuntza askotan ez. Urrengo fasia, jada, 21. mendian hasieratik, gutxi gora bera, oindala 6 urte arte, landu dien teknologiai, deitzen jakie sistema estadistikoak, ikasketa automatikoa, machine learning, nolako termino batzukin, eta kasu honetan ja ez da hizkuntzaren ezagutza kodetu inbier dou programa forman eta olako gauzak. Geroztik bierdien adie datuak eta baliabideak. Lehen aipatu duten moduko testuak, itzulpenak, audioak eta transkripzioak biedie, itzulpenak biedie, sistema estadistiko bat entrenatzeko itzulpenak itxen ikesi deixen. Biedie testuak ikesi deixen, audiok eta transkripzioak transkribatzen ikesi deixen edo hitz egiten ikesi deixen, eta hola, ezta. Orduen, egisa esan, erabili zen die bebai, erregeletan oinarritxotako sistemekin kombinauta,
Eta sistema estadistikuek ze gauza berri ekarri dabien itxia? Bueno, adibide moduen ningo dut desambiguazioan arazua. Hizkuntza baten, zuk itzuli inbier badozu testu bat, testuak, testu mailan eta hitz mailan bebai ambiguotasuna egoten da maila askotan. Ambiguotasuna da esan nahi ezberdinak daukenien hitz batek, esan nahixak, edo analizi sintaktiko posible bat baino gehiago, ambiguedadia egon leke morfologia mailan, sintaktikoen edo semantikoen. Morfologian adibidez, pilotari hitza hartu, eta pilotari berez, pelota jokatzen dauen pertsona da pilotari bat, baina behitza izan leke pilota gehi nori, ez da, pilotari. Eta, karo, testu bat itzuli behar badozu, jakinen behar dozu, bixetako zein dan. Maila sintaktikoen, bebai, etxeak esaten da nien, zer da, nor plurala edo nork singularra, ez da? Maila semantikoen, bebai, oilok, hainbat esan nahi ditzu, bi hauek okurritzen jat, ez da, egaztixa bera edo pertsona bilurtia, ibezaten jako oilo bat, oilo guztixa edo zara eta hola. Orduen, nola inleike hau desambiguatzeko? Bueno, lehen hau ikusi dauen moduen hasi geike, eta esan geike, guazen begiratzera aditza. Aditza nor nori danez, seguruenik hau izango da nori. Aditza nor danez, hau pilotari izango da. Holaxen, azten zadeitzen, baina, beti aurkitzen dituzu azkenien problemak, esaten dozu, oiloan onduen arrautza hitza egoten bada, egaztixa da. Baina holako zenbat erregela idatzi behar dozu, ez da? Eta aldiz busti eukitzen badago onduen, orduen beldurtixa da. Baina topauzeik esaldi bat nun oilo eta arrautza da zen, eta ez da egaztixa, bai, holako txe gauzak. Eta hori dan, oiazten baza, hizkuntza danan komplexutasuna saiatzen, desambiguazio erregelak dana eskusi dazten, ezinezkoa bihurtzen da. Orduen, zer itzen dau sistema estadistiko batek? Itzen dauena da, hartzen ditu testu mordo bat, testu horreitan, aurretik dituzu analizauta eta esan da, hau da pilota gehin hori, hau da pilotari hitza, eta aztertzen dana da, inguruen ze beste hitz ditun, eta estadistika jartzen die, bitxu. Normalien hitza zentzu honetan danien, egoten die inguruen beste hitz hauek maiztasun hauekin. Eta estadistika horreik eukitzen baitzuzu, esaldi berri bat atorrenean hartzen dozu horren testu ingurua, zeinen testu inguruakin dauken dantze gehiago, eta hori baliatzen dozu. Hola die labur-labur esplikauta sistema estadistikoak. Orduen, epoka hontan aritzu ginen baigu eta bai isa eta bai asko, euskerandako testuak eta testu korpusak, hau da, testu bildumak sortzen, biltzen eta etiketatzen, ez da? Holako esfortzu handi zaintzan horretan, gero sistemak eta entrenatzeko. Berdin hizketa korpusak, lortzeko hizketa ezagutzako sistemak edo hizketa sintesiko sistemak, grabaketak eta korpus hauek lortu bidie. Eta, geure horreik baliatuta, garatu ziren dain bat tresna, iritzien erauzketarako, iritzien erausketa da dibidez testu baten esatia, hau da bilen hitz egiten gauza batetaz positiboki edo negatiboki, entitatien erausketa da testu baten ataratia ze izen propio edo erreferentziatzen dituen, ez da? Hemen da bilitz egiten, ez dakize pertsonari buruz, edo ez dakize erakunderi buruz, horiek dana jakitxia, azkenin balixo dotzu horrei testuak etiketatzeko, gero bilaketa albidetzeko, eta holako gauzak. Eta bai intzan, epoka honetan, euskerandako itzulpen automatikoko sistema bat, matxin deitzen zana, erregelak eta estatistikak bisa kombinatzen zitsun, online egon zan, Wikipedian integrau zan, baina egisa da, ondio kanbe gara jontan, sistema ez da oso ona, ez da erresa sistema estadistiko gutxekin lortzia euskera moduko hizkuntza baten dako, lehen esan dutena, ez dauken antzekotasunik beste hizkuntzekin eta emaitza hainonak lortzia, ez da erresa. Bestalde, aholaben adibidez, garatu zauien hizketaren ezagutza, hizketan ezagutza, baina ez hizketa jarraitu bat transkribatzeko moduko, bizketa, komando zehatzak ulertzeko moduko sistemak, ez da, Siri moduko bat garatzeko, ez da, instrukzio jakin batzuk bai dan gai ulertzeko, eta, horrekin ningauen guk integrazio batzuk, gure tresna batzutan, eta hizketaren sintesia, kontrakua, testu bat idatzizuk, eta ordenagailuak hori esatia, ez da. Hauxen, ikusingo dugu, garai hortan garatu zienak nolakuak ziren, ez da, hau da, hori, aholaben AOTTS, guk hainbat webgunetan integrau geuena. Hau hizketa sintesiaren proba bat da. Bale, eltutxo jarriko dut ez da egiten zundan.
Hau hizketa sintesiaren proba bat da. Gizonezko agotxo bat. Hau hizketa sintesiaren proba bat da. Eta ingleserako bebai garatu zauen, ez da? This is a speech synthesis test. This is a speech synthesis test. Vale. Bueno, ikusten duzue, garai hortan, nahi zein lortzen ziren emaitza, pizka robotiko edo son leike, baina teknologiak olako gauzetako emuten zauen, eta euskeraz olako gauzak itxera iritsi zien ginen. Eta onja iristen gare, oindala 6 urtetik ona, erabiltzen dien teknikak, eta hori die sare neuronalak. Sare neuronalei bai, ezagutzen dien, entzuten baduzu deep neural networks, ikasketa sakona, deep learninga, hori dana da. Erabiltzen die arlo askotan, ze benetan suposatu daue jauzi handi bat, emaitzak asko betu daue kasu askotan. Egisa esan die, sistema estatistikoen kasu partikular bat edo, ze hauek datuak bide dauen entrenatzeko, eta izetez die, sare neuronal artifizial hauek die gure burmuinetako funtzionamendua eta gure burmuinetako neuronen funtzionamendua imitatu nahi dauen egitura informatikoak dien nolabait. Sare neuronalak izetez aspaldi existitzen ziren. Nire lehenengo karrera mailerako proiektua indala 30 urte baino gehiago, batzuk igual gogoratuko dozuean egon zinetelago, sare neuronalen inguruko esan. Indala 30 urte lantzen eukizabien olako olatu bat, baina ezebitzien ondo eta gero urtietan baztertuta egon die, eta gaur egun aldiz, derrepente oso ondo funtzionatzen daue. Zeatik, gaur egun erabiltzen dien sare neuronalak dielako askoz haundixauak, komplexuak eta geruza gehiaukin. Geruza gehiago eukitxiagatik deitzen jakie sakonak. Baitxa, GPU edo txartel grafikuek, ordenadorietan hauek erabilitza, lortzen dan paralelizazioakin askoz azkarrago entrenoelik ez, eta batez bebe bai, gaur egun askoz datu gehiago ditugu sare hauek entrenatzeko. Digitalizazioak eta interneten aurrerapenak eta ekarri daue, gaur egun neukitxia testu asko, itzulpen asko eta hauek entrenatzeko. Orduen, euskerak azken 6 urte hauetan, ezen bezala oso salto haundisa emun dau, batetik ja baditugu itzulpen automatikoko eta hizketa ezagutza eta hizketa sintesi sistema oso onak, eta zerbitzu eta tresna gisa dauko jarritxa, eta ontzen pasauko gara hauek erakustera, baina entitatien erausketa hobi haue dauko, iritzi erausketa bebai, gai zailkapena eta lehen itxen ezien beste atasa batzuk itxeko be, beste atasa edo tarea batzuk itxeko be gai gare, eta bebai gabiz lanien laguntzailea dimendun edo chatbotetan, teknologia hauek erabiltza, zuzentzaileak gramatikaletan, eta ez bakarrik ortografikuetan, bosgorailu edo altaboz adimendunak, bikoizketa automatikoa itxen, hainbat gauza. Goazen ikustera adibide batzuk, garatu ditugun gauza batzuena. Guk adibidez, Elu Jarren eta Isakin elkarlanien eta garatu gauen, euskera eta gaztelania arteko itzulpen automatikoko sistema oso on bat dauko. Eta aparte inditzugu lana genero alborapena murrizteko, medikua eta izaina euskaraz esaten duenien gaztelaniara ez da izen itzuli el doktor y la enfermera, horrelako genero alborapena edo sesgua ez da indeuki, eta baitxa, eta haue oso lan, nire oso interesgarrixa iruditzen jat, injouena, geure oraitaldien da, itzulpen automatikoak, zuko itzulpen automatikoko sistema batei, emun gautzu itzulpen bat zuzena, baina kasu batzuetan termino jakin batzuk, edo inkluso modelo edo markak edo izen propio batzuk, berak itzuliko ditu linguistikoki zuzena dan modu batera, edo saiatuko da, baina igual zuk erabilera ofizial bat daukotzu termino horrendako, eta ez dagoela itzultzen, orduan garatu dugu sistema bat, non, zure enpresak eukileike itzulpen automatikoko sistema bat, non esaten dutzezun ez behitu, gure modelo hau edo gure tresna hau hola itzuli behar dozu beti eta bete itxen dauena, ez da? Orduan, esan nahi, egokitzapena bai itxen ditugu teknologia hauena, bezeruen dako, eta horako gauzak. Itzulpen automatikoko teknologia honekin, Elu Jarrek lantzau dau Elia deitzen dan itzulpen automatikoko zerbitzua. 6 hizkuntzen artien itxen dugu itzulpen automatikoa. Euskera, gaztelania, frantsesa, inglesa, katalana eta galegoa. 6 horreitako edozein paren artien itzulin leike, ez da? Esan duten moruen, glosario pertsonalizatu bat gehitzu zeike, eta beti itzuliko dau termino bat zuk esan dutezun bezala, inkluso deklinauta eta dana egoten bada. Eta hausen martxan
martxan ikusiko dugu momentutxo baten. Uste dut, bueno, politxa eta interesgarrixa da, ez? Bueno, hemen hartu dut, hau da Elia, Google Translateen moduko kutxa bat daukotzu hemen zure testua itzultzeko, eta hemen itzultzeko botoiari emuten bautzezu, tita baten itzultzen dago esaldixa, eta gauza bat adibidez interesgarrixa dandan neuretako, karo, itzulpen automatikoak batzuetan failuak itxen dago eta zuzendu inbide dozu, beste batzuetan zuzena da, baina esaten dozu, beste modu batera nahiko neuke eta eskuz hasibiza zuzentzen, hemen adibidez, ezta? Nik uste dut esaldixan nahiko zuzena dela, baina adibidez baso berritze, ez da egit, igual batei gehiago guztetan jako desforestazio, ezta? Eta ez dute lortu aditza hor fanbierrien bukaeran fandeila, ezta? Zu hona etorri zeik eta ez honetan klikitzen badozu, agertzen jatzu, edo agertu diko leuke, hori da, sistemak planteatu ditun beste alternatiba batzuk, gero honek irabazi dau, baina, eta esaten bautzezu, ez, honen ordez hemen desforestazioari jarrizu, eta egokitzen dau esaldixan beste guztia. Orduen, itzulpen automatikoa batzuetan esaten da, hombre, eske failuak itxen dauen zuzentzia be lan bastante da, olako gauzek igual errestu itxen daue, bai. Eta bueno, orduen, horixe, zera horreik dauzko, eta beste gauza bat oso importantia, guk dokumentu bat itzuli behar duguenien, adibidez Wordeko dokumentu bat formatua daukena, tituluak eta hau eta beste, hori biltzia esaldiz esaldi edo, ez da, kopixatzen, ara kutsara, berriro ekarri bueltan eta, Eliak albidetzen dau dokumentu osuen itzulpena. Wordeko dokumentu bat igoten dutzezu, eta osorik itzultzen dutzu, danahien formatua mantenduta, eta ez hori bakarrik. Gero errepasau inbiedo badozu edo zuzendu, zuzentzen dozu itzulpena jatorrizkoa ikusi barik. Dauko olako, ez nase oin sartuko erakustera, baina tresnan bertan erakusten dutzu esaldi bakoitza zein zan jatorrizkoa eta nola itzuli dauen, eta han bertan aldatzen badozu, hori dan atxertatzen dugu dokumentuen, esatu dutzezu dokumentua jeisteko, eta nola baitz hori xe ez, da modu bat itzultzeko dokumentuak formatua mantenduta eta zuzenketa bera errestuta, eta holako gauzak, ez da. App bat bebai dauko, telefonuetan instalau leikena, eta ordenadorietan bebai, ordenadorietan gaina bebai oso interesgarrixa da dokumentuak itzultzeko tekla gutxi batzukin itxen dozu harako pixau eta ona pegau, isa xagua ikutu barik eta asko askarrau, eta hause, ez da git, igual batzuk ezagutuko duzu edo, baina Telegram aplikazioa, WhatsAppen antzekua den aplikazioan dako, bot bat sortu dugu, eta zukin zaikena da Telegramen kontaktu gehiago gehitzen dozu bot hori, eta heltzen bajatzun mezu bat hizkuntza baten ez dozun ulertzen, inglesez, katalanez edo ez dakit, euskera ez dakixen gaztelania duen batek euskarazko mezu bat jasoten badau, inleike mezu hori badakitzu beste kontaktu batei nola birbidaltzen dutzezun, birbidali bot honi eta itzulitzen dutzu automatikoki. Eta kontaktua bebai gaina gehitzu zeike talde batera, bota gehitzen dozu taldera, eta badakitzu eskolako guraso talde horreik non, jode, nik ez dakitxe euskeraz, inezu edanok erderaz, gehitzen dozu hau, euskeraz ibili zeike taldien hitz egiten, eta bot honek euskeraz bidaltzen den guztia itzuliko dau gaztelaniara, ulertzen ez dauen horreik jasoteko. Eta orduen, nahi dauenak orduen ja ez dauko euskeraz itxeko eragozpenik, ez da? Eta holako gauzak. Eliak dauken beste gauza bat da, dauko API bat. API deitzen jakie, web bidezko interfaze bat guk erabiltzeko, idatzi eta itzultzeko, horren ordez, itzultzaile erabili deixien bestelako programak, tresnak, webguniak eta zerbitzuek, bai? Integrauta dauko adibidez euskerazko Wikipedian. Eta euskerazko Wikipedian, falta da euskerazko Wikipedian artikulu bat ez dakiz eri buruzkoa. Baina inglesez badau, botoi bat egin muten dutezu, eta sortzen dutzu euskerazko artikulua, inglesezkoan itzulitza euskerara, eta fanbizaena da hori zuzentzen edo aldatzen edo, baina ja basia sortzen dutzu. Eluiar aldizkarixen jarri gauen ja aspaldi, hausartu inginen euskeraz dan eluiar aldizkarixen itzulpen automatikoa integratzen, ez bakarrik webgunien integratzen, baizik eta Google etortzen danien zure webgunia indexatzera, gero bilaketetan eta sartzeko, eskaintzen gautzen berzino danak, 6 hizkuntzetakoak, eta orduen gaur egun
Googleen zientzia gai batzuk bilatzen dienien inglesez bai, agertu leike Luiar aldizkariko emaitza bat, bizitak igozien, eguneko pilo bat, ez da? Orduen, zure komunikabide edo webgunean errentagarritasuna hobetu leike igual, ez da? Bizita gehiago lortuta eta anuntzuen bitxartez, eta holako gozo. Eta horrez gain, bebaia, gero eta beste zenbait komunikabideetan jarritxa dau, argiakuen, udaletxe batzutan eta bebai, Orioko udalien, Orioko herri ikastolakoen eta bebai. Eta hola albidetzen dau, adibidez, horixe, enpresa batek edo komunikabide batek, euskera sortzen dau, eta jarraitzu leike sortzen eta lan nintzen euskeraz, baina bizita gehiago lortzen batetik, komunikabideek adibidez, baina esan duten bezala, herri erakundiek, herri oso euskalduna dan batek euskeraz bakarrikin leikelan, eta aldi berien herritarrek daukien, eta euskera ez dakixien herritarrek, ulertzeko, publikoa dan eduki hori ulertzeko eskubidea bermatzen dozu itzulpen automatiko bidez, Itzulpen automatikoaz gain, hizketaren ezagutza. Hizketaren ezagutza da, lehen esan dut, audio bat testu bihurtzia, transkribatzia edo azpititulo batzuk sortzia audio edo bideo batetik. Teknologia hau garatu gauen, dela 5 urte edo izango die, eta emaitza oso onak lortzen die, asmatzetasa da 95%tik gorakua, hau zehaztu inbida, audioak dienien garbixak eta olako txaguza bai, baina negatiboki erakiten daue asmatzetasa horretan, audio horretan zarata badau, volumen bajua, elkarrizketa informalak badie, hainbat jente aldiberien hitz egiten badau, hori ez geure sisteman bakarrik, edozein, da zen tresnarik onenetan bebai, horreitan guztixetan, oso onak dienak be, eta inglesez eta bestelakoetan be, asmatzetasa beti jaitxitzen daue. Gure kasuen, euskeran kasuen, adibidez, euskera batuan ez bada bitz be, ez bada audio horreik, horre be jaitxitzen daue, ez da? Kasu honetan be bai, glosario pertsonalizatuak eitzu zeike, ezagutzailei, eta orduen toponimia lokalakin, baserri enpresa eta holakoen izenak eitzuta, horrein transkribapenako beto ingo ditzu eta hola, joulana euskalkixetan hobetzeko, eta baita ingeike ezagutzaile pertsonalizatuak. Izen biherrien diktaketa programa oso bat, lehen esan duten da, Siri moduko bat gaidan hainbat komando ejekutatzeko, komandu horiek esateko moduak ulertzeko dien, ulertzeko gaidean ezagutzaile pertsonalizatuak eta behin geike. Hizketa teknologia honekin, lantzagoen beba joindala 4 urte, aditu deitzen dan web zerbitzua. Aditu zerbitzua, euskera eta gaztelaniaz dazen audioak eta baitxa elebidunak hartu leike, audio edo bideoak, lokalak edo onlineko esteka bat, eta itxendotzu transkribatu, gero inletzeike zuzendu bertatik, eta gainera itzulin zeike beste hizkuntza mordo batera, elian napixa erabilitza. Hau, martxan ikusiko dugu, hau nik uste dut oso tresna baliagarrixa eta interesgarrixa dela, hau lehen ez dut, lehen aipatu duten, hau erakustia ez du jat, Orioko webgunea ikusten duzu euskera utxien itxen dago eurok, baina hemen daukotzu botoi bat, gaztelaniera itzultzeko adibidez, eta hor zapalduta, ikusten duzu webgune dana itzultzen dago gaztelaniara. Eta esan bezala, hau ja hainbat komunikabidek eta beharritxauki. Aditu tresnara etorritxa. Hau da aditun interfazia, aurretik indituzun bideoan transkribapen eta azpitituluak eta hor dituzu, baina zuzenien ningo dut ontsen bat igo, ez da, hartuko dut YouTubeko bideo bat euskeraz dauena, zirkulazio aparatua, deitzen da hau, fangonaz ona, pegaukot, eta transkribatzeko esango dutzet, tardauko dau 30 segundu edo lako txeseose, eta, hemen faten da transkribatu itxen dau, esan duten bezala, gero ikusiko du transkripzioa bukatzen daunien nola zuzendu ingeiken, zuzendu eta gero itzultzera bidali geike, eta behin itzulitza dugu genien sortu geike, ondiokan ez, baina ideia da, bebai audioa sortu alizetia helburu hizkuntza horretan, orduen, euskeraz dauen bideo hau adibidez,
Eta gaztelaniaz badau berdin, transkribatu itxen duzu, itzuli beste hizkuntza eta audio sortu beste hizkuntzan. Gabi egiten doblaje automatikoaz, ezta? Edo bikoizketa automatikoaz. Jau, oin ikusiko dugu emaitza nolakoa dan. Vale? A ber. Zirkulazio aparatua. Hainbat aldiz entzun duzu elkarren artean loturik eta koordinaturik diharduten hainbat aparatuk edo sistemak osatzen dutela gure organismoa. Bueno, ez dakit dana ikusten Horretan urrutitik sakontzeko ero, asmoz, baina oraingoan, zirkulazio aparatua aztertuko dugu. ikusten dozuenok ikusiko duzue kalidadia oso ona dela. Zirkulazio aparatuak hainbat funtzio edo eginkizun ditu. 4 minutuko bideo bat da hau, audioa ikusten dugu oso garbixa dela eta irakurrixe da, eta hola, 4 minutuko 400 hitz die eta failuak itxen ditu 2 hitz edo hola bakarrik. Bai? Orduen, eta hemen interfaz honetatik ingeik dana errepasau eta zuzendu nahi bada. Bestela, jakin ja asmatzetaz agundixetala, nahi bada zuzendu barik be, ja baliatu ingeike azpititulo honaik, bai? Eta azpititulo honaik bialdi geike itzultzera gaztelaniara, inglesera edo gure dana. Eta behin bidalitza, hau oso askarritzen dau normalien. Vale. Hemen dau, eta hau editau ingeike, eta ikusi. Zirkulazio aparatua. Hainbat aldiz entzun duzu elkarren artean loturik eta koordinaturik diharduten hainbat aparatuk edo sistemak osatzen dutela gure organismoa. Horretan sakontzeko asmoz, oraingoan, zirkulazio aparatua aztertuko dugu. Vale. Ikusi dozue, eta, azpititulo honeik hartu zeike, deskargau eta gure dozu nahin beraiekin, bai? Orduen, olako aditukin olako gauzakin geike, eta horrez gain, adituk bebai badauko API bat, integratzeko, badidez komunikabideek eta komunikabide batek normalien, beraiek sortu dituzten ikusentzunezkoak, normalien kataloga huitzen daue, euron nolako tresna informatiko bat eukitzen daue katalogatzeko, eta behin katalogatuta, publikatu gure webgunien, telebistarako esportau, sare sozialetarako bideo laburra egin, ez dakize. Tresna horretan integrauin leike, eta orduen kasetari batek adibidez igoten dauenien hori albiste pieza bat edo ikusentzunezko zati bat webgune horretara automatikoki transkripzioa lortu leike, nahi badau zuzendu itzen ditu, transkripzio edo azpititulo horreik, eta gero publikatu itzen dau zuzenien. Hau integrauta dago 11 telebistan, eta hau egia bada pare bat urteta zeo zer, albiste pieza danak 11 telebistako webgunera egoten dena, bestelako programak ez, esan duten bezala, igual euskalkixetan da, informal hau da, baina albiztiak eta igoten dituzte zuzenien, hasieran esaten zabien, zuzendu itzen zabiela, baina momentu batetik aurrera ikusi zabien nuen doitzen dauela, ja errepaso geztabiela itzen dauda, albiste piezak igo, eta euron webgunera azpititulauta doiez, bai? Antxeta irratian be integrauta dau, kanalduden eta goienan be jarrita dau, uste ondion ez dauela baliatzen, baina, hori be badau. Eta, hau be guztauko jaten erakustia, transkripzio hau zuzenekuetan eta zuzenien be baien leike. Eta zuzenien leike, eta baliatu leike adibidez diktaketarako, ez da, ez dauelako nahi idatzi eta nahi dauelako hitzegin, edo izin jauelako, ez da, ez gaitasun motorren bat daukouelako, edo dauken jentian dako, balixo leike zuzeneko hau. Eta hau ikusteko, hemen, aditun bertan, badau beste parte bat, hau zerotik hasiko dut, jarriko dut parez pare hemen emaitza ikusteko eta hemen ni fangonaz berriako albiste hau gaurkue uste dodala, gaur sartu naz eta hor nahiko portadan zauen, orduen, xeikua da, portadan zauen, baina, ez dakiz zein ataletan. Kontu da, ni fangonaz hemen irakurtzen eta hor parien ikusi izango da nola doien zuzenien hau transkribatzen, bale? Barkatu. Bilboko erdigunera autoz sartzeko murrizketak ekainaren 15ean sartuko dira indarrean. Udalak data jarri dio Bizkaiko hiriburuan emisio gutxiko eremua ezartzeari.
ez dut irakurri zela itxasoen transkripzioa, orokorrian ondo itzen dau, baina igual eukiko zauen fallo bat edo batzuk, ez dakit, bale? Baina, bueno, orokorrien, nik uste tresnabe oso baliagarria izan leikela hau, bale? Eta, hau da, adibidez, diktaketa. Baina, diktaketaz gain, beste erabiltzeko modu bat izan leike, hitzaldi bat adibidez zuzenien azpititulatzeko. Ni itxen dabilen hitzaldi hau, euskalkixen itxen dotelako normalien, eta esan duten bezala emaitzak ez diainonak, baina batuen dauen hitzaldi baten, edo, bueno, ez bakarrik hitzaldi xabeiz, eta bideo bat norbaitxek hizkuntza bat ez dauelako ulertzen da ondo eta azpititulua lagungarri badie, goazen ikustera, horri hau berau, etxain parkatu. Esango dutzet audioa hartzeko ez mikrofonotik, baizik eta hori da, audio irteeratik bertatik, eta goazen ikustera, lehen hau ikusi duen zirkulazio aparatua bideo hau, berau, jarriko dut hau hemen, Zirkulazio aparatua. Hainbat aldiz entzun duzu elkarren artean loturik eta koordinaturik diharduten hainbat aparatuk edo sistemak osatzen dutela gure organismoa. Horretan sakontzeko asmoz, oraingoan, zirkulazio aparatua aztertuko dugu. Zirkulazio aparatuak hainbat funtzio edo eginkizun ditu. Oso modu simplean esan da, garraiolari izatea da. Bale, nahikoa ez, pixkat ikusteko, zelako gauzak inleike zen, bai? Eta, orduen, hoixe, hori hizketan ezagutzaik dago kixonez. Eta hizketan sintesia, bai, hizketaren sintesia da, hori, hizketaren sorkuntza, lehen hau ikusi dugu adibide bat, ez da, aholaben teknologiakin. Gaur egun, adibidez, bueno, guk garatutako hizketa sintesiko teknologia, ikusiko dugu, lehen naukua baino, bastante hobia da. Kasu honetan, daukau hizlari anitzeko hizketa sintesiko sistema bat, horrek esan nahi dau, bueno, entrenau dala hizlari ezberdinen ahotsekin, eta gai dala, hoietako edozeinen ahotsa imitatzeko, eta ahots berri bat sartu geike, 10 minutu grabatuta pertsona batena, pertsona hori be sisteman sartu, entrenatzen dugu, eta bueno, hemen daukau, hausen da, bueno, lehenengoa itxidot hemen justo goienakue dalako, goienari, eta garai baten ondiokan 10 minutu ordez, 2 ordu bierrizeten genitxun grabaketa askuak, eta... Artzain eguna, zehazki. Bale, hau da, uste dut goienako, igual hautsa ezagutuko dozu, goiena telebistatik edo bertako esatari bat, izena igual jakingo zue, nik ez dugu horatzen. Bueno, hau da bere grabatu gabe nola 2 ordu, eta ontsen bere hau da ja makiniak sorten dauen hizketa ahots hori imitauta. Eraldaketa digitala enpresa bat teknologia berrien aplikaziora eta erabilerara bideratzeko prozesua da. Artzain eguna, zehazki. Eraldaketa digitala enpresa bat teknologia berrien aplikaziora eta erabilerara bideratzeko prozesua da. Gizonezko ahotsa eta bai goienako bat. Euskadik arriskua duen presentzako zergapetzearen txapeldunen ligako buruko postuetan kokatzeko, eta beraz, lehiakortasun fiskalari dagokionez, Europako azkenengoen artean gelditzeko. Olakoa grabauta. Eraldaketa digitala enpresa bat teknologia berrien aplikaziora eta erabilerara bideratzeko prozesua da. Eta gero gaur egun, ja 10 minutu bakarrik grabauta Elujarreko, bueno, Teknopoliseko eta gure zientzia lorreko langile batzuk, igual Lana Galarraga ezautuko dozue eta bere ahotsa bebai. Ekainean ikasturtea bukatzen dute ikasle. Hau da bere ahots grabaua. Eraldaketa digitala enpresa bat teknologia berrien aplikaziora eta erabilerara bideratzeko prozesua da. Eta Iñaki Leturia, Teknopoliseko aurkezlea. Galdara gasoliorik gabe geratzen denean, Sumoil enpresara deitzen dut, eta hurrengo egunean ekartzen didate. Eraldaketa digitala enpresa bat teknologia berrien aplikaziora eta erabilerara bideratzeko prozesua da. Orduen, bueno, nahiko ondo dau, iruditzen jat, ezta? Eta bestalde hizkuntzarteko sintesisa behin geike. Hau da, entrenau geike eredu elean hitzak, ez bakarrik izlarian iztunak, baizik eta elean hitzape bai, eta hizkuntzartekoak esan nahi dau, graboekila pertsona batei 10 minutu,
eta sortuko du sintetizadore bat bere ahotsakin hitz egingo dauena, baina beste hizkuntza batzuetan bai, naiz eta berak ez jakin hizkuntza horri. Eta hau berriro, Ana Galarraga adibidez, ekainean ikasturtea bukatzen dute ikasle. Euskeraz. Digital transformation is a process that involves reorienting a company towards the application and use of emerging technologies. Galdara gasoliorik gabe geratzen denean, Sumoil enpresara deitzen dut, eta hurrengo egunean ekartzen didate. Digital transformation is a process that involves reorienting a company towards the application and use of emerging technologies. Vale. Eurok esaten dago eurok ez diela gai inglesez ainon doitzeko, eta, bueno, orduen, eta, bueno, uste eta ahotsa euskeraz nahiko natural eta ondo honetan dauela, ez dela jain robotikoa eta olako gauzak, eta, bueno, olako txe gauzak ingeike, eta, bueno, martxan badauko hizketan sintesisakin lotutako beste hainbat gauza bebai, oin igual ez duten da erakutziko, baina, hausen, hau bai, honekin bebai, teknologia hau bebai, online jarritxa duko jentiak eta baliatzeko, ezta? Eta ttsneuronala.luiar.eu zelbidien sartuta, idatzi zeik edozein testu, aukeratu ahots bat, eta sortzen dutzu audioa, horixe, gaina 6 hizkuntzatan, ezta? Eta gainera, bueno, norbaitxek nahi badau, baliatu leike guk eskaintzen duen zeinbait ahotsen artien aukeratu leike, baina erabili leike, inleikena da, geugana etorri, grabau 10 minutu, entrenauko dugu bere ahotsakin, eta enpresa batek edo nahi badau eukileike, horixe, bere sintetizadore propioa bere erabilera esklusiborako. Orduen, ez dakit, berrian azken aldixen sartu bazare, berriako webgunien, horko edozein testu entzun nintzeike, eta fantzeike podcast moduen kaletik entzuten berriako albisteak, eta hori da beraien ahots esklusiboekin, bi pertsonen grabaketakin zituzten, eta hori baliatzen daue, eta holako gauzak. Bueno, API bat beba dauko honek, eta da, precisamente oin aipatu duten horretako, webgunietan eta integratzeko berriak dauko integrauta, guk Eluiar aldizka izen beba dauko, Goienan eta beba dau, eta kasu honetan, bueno, erakutziko dutzuet, Eluiar aldizkarikua bertan daukouelako, Eluiar aldizka izen, dauko usartuta, horixe, reproduktore barra reproduzigailu hau. 2024ko maiatzaren 3. Ikusten duzu datak. Aixa Barbarin López. Urpeko arkeologoa. Portuak zabortegiak dira. Galarraga Aiestaran. Bale, hola fantzeike irakurtzen, baina bebai deskargo intzeike audio zua zuk entzuteko, entzun zeike anan beran ahotsakin, nahi bada. Galarraga Aiestaran Ana. Eluiar zientzia. Aixa Barbarin López urpeko arkeologoa da, eta aitortu... Olako gauzakin geike, eta ez hori bakarrik ikusten duzu itzulpen automatikoa be badauela helian, orduen pasau geike hau adibidez gaztelaniara, edo inglesera, esan duten bezala, eta behin ja itzulitza dauenien, 2024/0, 5/03. Data hori ez da gondo Los puertos son vertederos. Gaztelaniazko ordenien. Galarraga Aiestara. Vale. Orduen olako txe gauzak eta ingeike. Vale. Bueno, eta azkena, bueno, teknologia kombinatuz ikusi ditugu transkripzioa, ikusi dugu itzulpen automatikoa eta sintesia, eta esan duten bezala dana kombinauta lortu geike bikoizketa automatikoa. Honetan bagabiz lanien, eta, bueno, demo batzuk eta hola baditxut, baina pentsetan dut momentuz itxingo dutela, inditzugu zenbat probat, esperimentu, baina bideo edo audio batzuk oso garbixak dienien eta praktikamente, zero esfortzuk inaukizeike bikoizketa txukun bat, baina fase bakoitza zuzentzeko esfortzu pizkat hartuta, eukizeike bikoizketa perfecto bat, ahotsa imitauta, eta dana, ez da. Bueno, bebai inoulana bosgorailu adimendunetan, eta, bueno, pasau ingo dut, bestela denpora bari geratuko naz. Bale, honekin, pixkat, lehen esan dut, gaur egun hau erabiltzen dela, ez da teknologia hauek, eta oindala 6 urtetik ona zaren neuronalak, eta hola da gaur egun bebai, baina oindala urteta erditik ona, 2022ko azaro partetik edo, begitu da gertu zen ChatGPT, sonaukotzu edan hori eta, horrek ekarri dau, bueno, geroztik ekarri dau,
gabiz entzuten adimen artifizial sortzailea edo generatibua, LLM, Large Language Models, lenguaia eredu handiak, olakotxe hitzak eta gabiz entzuten GPT, Chat GPT, egisa esan, ekarri daue aldaketa oso handi bat. Eta, bueno, nietako aldaketa horri praktikamente beste aro berri baten sartu gare adimen artifizialien eta lenguaia naturalaren prozesamenduan. Hauek guztiak, teknologia hauek eta danak jarraitzen dago izaten sare neuronalak, baina sare neuronal azpimota partikular bat die, modu berri baten erabiltzen die, eta horixe, ezta? Ikusi, gaur egundaz, olakotxe adimen artifizialeko sistema bideoak sortzeko, audioak sortzeko, eta dana, gu horreikin eta pixkat ez gare ondion aritzen, ez gabitz olako gauzetan lanien. Aritzen garena da, hizkuntzakin zerikusia daukien tresnekin, ezta? Chat GPT adibidez, bai da erabilera orokorreko chatbot eta testu sorkuntza tresna bat, eta olako teknologiak hizkuntzakuak di eta bai interesatzen jaku, eta Whisper bai da OpenAI, Chat GPT sortu dauen OpenAI enpresa berak, Whisper hizketa ezagutzako sistema bat sortu dau, baina, bueno, Chat GPT eta Whisper ez gain beste asko da, ez Llama, Facebookena, Googleen Gemini, horietako batzu libriak die, eta libriak dienez baliatu ingeike euskerara egokitzeko ikusiko duen bezala. Bueno, baina batetik, hurbilpen edo epoka berri hontan dauzen sare berri hauen ezaugarrixak aipatzian nahi dut, bata da diela sare neuronal ikaragarria ondixak. Daukie, sarrera nodo ugari, hau da, entrada moruen emuntzaiken karaktereko purua, edo audion luzera eta oso ondixa izan lehike, eta geruza ugari daukie, neurona ugari daukie, ehunka eta are milaka milioi parametro, bai? Kasu betatzuetan, milioika milioi parametro. Hau, erakusteko hau, ikusten dau nola adibidez, hor beko denbora ardatzien, doie 2018ko urtarriletik 2021 bateko urtarrilera. Hiru urtetan eduki dauen evoluzioa ikusi egike hemen. Hemen da zen sare neuronalak, hor dau 2018en OpenAIren lehenengo GPT lenguaia eredua hundixa, eta ikusten dau gero, bueno, bert tamainako, ikusten dau nola tamainoa fandan igoten GPT-2 hortzen dau, gorau, eta gitu nahi dauken argixa eta hori, bueno, berdinto. Eta han ikusten dabe bai GPT-3, eta ondiokan martxua 2008ko martxoku ero da, edo, bueno, 2008 ingurukua, eta nola evoluzioan hau dauen tamainan zera hauek. Ikusten duzue kurba esponentziala dela. Kurba hau esponentziala da, baina eske ardatz vertikala logaritmikoa da, eskala logaritmikoen dago, eruten badu eskala normalera, holaxen digo dau, eta hemen bakarrik dauz hartuta 2008 arte GPT-3, han agertzen ziren beste areik, eskala ontatik goizen egongo die, eta geroztik 2008 batetik ona nola jarraitzu dauen handitzen, karagarritxa da. Eta tamaina horrekin jau, gero eta hauak izetia eta hola, baina sarian tamainaz gain, entrenatzen die datu kopuru ikaragarrixakin. Chat GPT ez dakigu, baina esaten daue, daukela, ez dakizen bat milioi hitzeko testu kopuruakin entrenau dela, ez da? Eta beste ezaugarri bada elean hitzak diela, sare hauek. Testu asko edo audio asko biher daue sare hauek entrenatzeko, baina, eta egixe da, hizkuntzan igual, halako kapazidade handixak lortzeko, igual ez dau testu edo audio nahikorik, baina badau sare neuronal haue elean hitz hauek badukie propiedade bat transfer learning edo transferentzia bidezko ikasketa deitzen dela. Eta da, hizkuntza baten edo batzuetan datu askokin entrenatzen badie, eta gaitasun batzuk hartuko dago hizkuntza horreindako, kasu honetan normalien beti izaten da inglesa, inglesan dako daudatu geixen, entrenatzen daulako sare bat inglesesko testu mordo batekin, eta ikusten duzu inglesesko galderak ondo erantzuten dauela, inglesesko testuak ondo sortzen dauela, beste hizkuntza bateko testu gutxi hau sartuta, bebai lortzen daue gaitasun nahiko onak, kasi parekuak, bai? Eta, hau importantie da, gero ikusiko duen gauzetarako. Multimodalak di eta beste gauza, eta beste kontu bada diela atasa anitzak edo multitask, ez da, multitarea. Horrek esan nahi dau, Chat GPT chatbot bat da, ez da, bere izenien hor dauko chat, eta chat da elkarrizketa itxia, zuk gauza bat esaten dutezu berak erantzun,
baina ez da bakarrik galdera erantzun sinpliak, edozein agindu edo gauza eskatu zeikixo, eta berak bete itzen dotzu, eta nahiko ondo gaina. Orduen, eskatu zeiket testu bat itzultzeko, osea, zuk itzen dutezun galdera da, nola esaten da euskera hau, edo itzuli direzu euskerara testu hau, eta pegetan dutezu testu luze bat, eta itzultzen dau. Laburtu direzu testu hau, idatzi testu bat ez dakiz eri buruz, olako gauza egiten daue. Ez dakiz, zuek, probau dozue baten batek edo erabili dozue ChatGPT eta hola? Ebilizare, batzuk bai. Bueno, olako gauzetarako balixo dau, eta bueno, elean hitza da, eta euskera be barne dauko, ondo edo gaizki pasauko gari ikustera. Baina, bueno, uste interesgarri xala esplikatzea pizkat gainetik bentzet nola funtzionatzen dauen ChatGPT, nola sortudan edo nola entrenatu dien ChatGPT moduko gauzak, ez da, tresnak. Testuzkuetan, badibidez, esan dutena, hartzen da sare erraldoi bat, egitura jakin badauken sare neuronal erraldoi bat, testu mordo batekin alimentatzen da, eta bera dauko bere ikasketa prozesu hori, edo entrenamendu prozesu hori, eta hizkuntza askotan emuten jako testu hauek, desorekatuta, inglesez gehixena, gaztelaniaz be asko, euskera eta beste batzutan gutxi hau, eta lortzen duen emaitza da, lengoaia eredu handixa deitzen dien eredu autoregresiboak. Bueno, ulertu daigun, ChatGPT oinarrixe da, modelo autorregresibo bat, eta autorregresiboa deitzen jakiese, ChatGPT berez itxen dauen gauza bakarra da, zuk hitz sekuentzia bat emuten dutezu, testu bat, eta berak itxen dutzuna da, berak ikusi ditun testu guzti horrein arabera, eta horreitatik ikesitzako probabilidadeekin, urrengo hitz probabliena zein dan, esaten dutzu. Besteik ez dago itxen ChatGPT, testu bat emun da, urrengo hitza emun. Zer gertatzen da, berriro be, hartzen dozu, lehengo hori gehi berak bueltautako hitza berriro muten dutezu sarreran, urrengo hitz bat emungo dutzu. Hori da noi berriro sartuta sarreran, urrengo hitz bat, eta hola sortzen ditu, erantzun luziauak, testu luziak, eta nahi dana, bai. Izetez, horixe da ChatGPTek daukena. Eta, baina, bueno, sarrerako sekuentzia hori oso luzia onartzen dau, eta horregatxik esan zaik iso, laburtu testu hau, eta testua izen leike, ez da gizan bat horritakoa, eta laburtu itzen dau. Bueno, olako gauza bada, emuten dago oso sinplia dela, bale, testu mordo bat ikusi dau, eta hurrengo hitza emuten dutzu. Gertatzen dana da, hainbeste testu jaso dau, saria handixa eta komplexua da, hartzen ditu gaitasun, ikesten dago hizkuntzan sintaxia, semantika eta olako gauza danak, baina ez hori bakarrik. Hainbeste testu horreitan kontatzen dien gauzetan, eta munduan ezagutzabe hartzen dau, eta elean hitzak die eta hizkuntzen arteko erlazioa ikesten dau, eta horregatxik galdetu lehik iso itzultzeko testuak eta olako gauzak, ez da? Hizketa askuekin be antzera, Whisper adibidez da, sare neuronal bat, audio transkribatu pilo batekin entrenatzen dela, eta hizkuntza mordo baten, eta hurrengo baten beste audio baten muten dutezu, eta berak transkribatu itzen dau. Bueno, bale, ChatGPT oinarrixen hori da, baina dauko beste hobekuntza fase bat deitzen jakona, doikuntza fina edo fine-tunina. Eta kasu honetan, bueno, leike fine-tunina jarraitzu testu egixau emunda eta hola, osea, continual pre-training, bueno, hori aztu ingo du, hobeto, instruction fine-tunina deitzen jakon gauza bat itxen data da, guk nahi dugu ikestia, atasa jakin batzuk, nahi dugu berak ikestia testuak itzultzen, nahi dugu ikestia testuak laburtzen ez da gizar, olako adibide mordo bat emuten jako. Hartzen dugu testu mordo bat euren laburpenekin, eta ChatGPT-ri entrenatzen jako behitzu. Galdetzen badotzu eta hau, testu hau laburtzeko, da laburpena. Esaten badotzu testu bat idazteko honi buruz, da emaitza egoki bat. Olako adibide pilo batekin, atasa mordo batenak, emuten jako, galdera erantzunak, danetarik emuten jako, eta, bueno, ikesten dugu ondiokan nobeto. Eta, bueno, hizketa asko sare horreitako kasuen, zukin zaikena da, ja aurren entrenatuta datorren Whisper modeluari, sartu beste audio mota batzuk, edo beste hizkuntza bateko audio mota batzuk, hoiek hobeto ikasteko. Kasu honetan, guk euskerakin eta itzen dugu lakuak. Eta, bueno, azken fase bat eukitzen dago edana, sistema iberai galdetzen jako gauza batzuk eta esaten jako emaitza bat baino gehiago emuteko, gero pertsonek baloratzen dago zein dan hobia, zein dan baliozkoa, zein ez dan baliozkoa eta lako gauzak, eta berriro horrein bidez entrenatzen da, eta berai erakutsi hau emaitza hona da, hau txarra da, eta ondien ikesten dago beto. Eta pixkat, hau izango litzake, ChatGPT eta Whisper eta hauen funtzionamendua, simplia emuten dago, baina esan dutena sare handixak diet, eta datu pilo batekin, txen dituzte gauza nahiko harrigarrixak. Gauzi da, euskera zer gertatzen da paradigma berri hontan, azken urte terdixen funtzionetan da bitzien sare hauetan,
euskerakin gertatzen da gauzat, oinarte erakutsi dutzu duten adibide gehienak diedanak hemen landutakoak, ez da, zerrin jouen guk, isa taldiak eta zuzentzaile ortografikoak. Oinarte landu dien teknologiak, euskeraz inor ez da arduratu isisak, enduta Google Translate edo salbuespen bakarretakoa izango da, guk landu biherri zen dudana. Gaur egun, ChatGPT, Whisper eta sare hauetako asko, euskeraz be badatoz. ChatGPT bera 96 hizkuntzatan funtzionetan dau, okerrez banau, eta hoietako bat euskera da. Eta Whisperrek be, 100 inguru die, eta bebai euskera barruen dauko. Bueno, orduen ez datozu joder, erraldoi hauek Google, Facebook, OpenAI eta hauek azten badieia euskeran dako tresnak sortzen, pues ya está, ez dauku zertan. Erretirau, Karibe, bueno, Karibe, Nepalera, fangora, ez dakit. Ez, hauen esku itxi eta ja euskera salbaute dau eta dana. Bueno, euskera barne daukela ekartzen, publikatzen dituzte tresna hauek, baina, bueno, ikusin bia da zelan be, bai, ez da? Bueno, kontu da, adibidez, ebaluatu dugu ChatGPT, esan duten moruen, itzulpenak itxeko be eskatu zaik, eta batzuk, ebaluazio batzuk eta badaz, mundu artikulo zientifikoak eta badaz, batzuk ebaluatu daue, hobeto itzultzen dauen Google Translatek edo ChatGPTek, eta adibidez ChatGPTek hobeto itzultzen dau hizkuntza handi batzuetan. Txikin hauetan ez, eta guk hori bekonprobo dugu, eta gure lia baino txarraue da, momentuz ChatGPT. GPT 3.5 eta 4. Bosta esaten dago urtengo dela, ikusi biher ez da, baina momentuz. Beste atasa batzuk ja ebatzita zeusenak, hau da, euskeraz aurreko teknologiakin gai itxeko ginen hainbat tarea edo atasatan be ebaluatu dugu, eta ondiokan be lehengo metoduek hobeto funtzionetan dago. Ez da, gure Luiarreko BERT motako sare neuronal batekin doitu dauena atasa hauek itxeko, hobeto funtzionetan dago ondiokan be, ChatGPT eta beste modelo libreak baino, bebai, baina egixe da, ChatGPT eta hauek ekarri daue iradutza handi bat, eta da, oinarte bagenitxun atasa mordo bat gai ez ginenak itxeko. Oinarteko sare neuronaletan erakutsi dutzuet, transkripzioa, erakutsi dutzuet itzulpena, hizketa sintesia. Baina testuen sorkuntza, eta galdera orokorren erantzutia, hau da, chatbot bat ez espezializatua baizik, eta munduan edozeri buruzko galderakin eta erantzuten dauen lehenko teknologiakin ez ginen gai itxeko, eta ChatGPT itzen dago eta holako sariek itzen dago, ez da? Orduen, hau be oso importantia da. Orduen, esan nahi dut, eta euskeraz be funtzionatzen dago inez, zuk aldetu inzaike ChatGPT-ri, idatzi testu bat, hola, bale, ingo dago. Baina zelakua da horren kalidadia, ez da? Adibidez, bueno, ChatGPT erabili dozuen nok eta ez dakit euskeraz probak eta inditzu zuen eta holako gauzak. Bueno, orokorrien, GPT 3.5 esan lehike, ez da txarra. Sortzen dituen testuak ulertzen die, euskeraz idatzitxe da, euskera ulergarri bat, baina, bueno, akatxe gramatikalak eta asmatutako hitzak eta be baditxuan ikusten dagoen bezala. Eta bebai daukien da alborapen kultural bat, bai? Dau entrenauta inglesesko testu mordo batekin eta euskerazko batzukin bebai, baina ez dakigu zen bat lo que sea. Eta orduen munduai buruzko ezagutza bat baduko, baina baduko alborapen kultural bat euskal kulturari, euskal gaixei buruzko ezagutza, ez da inona, ez da. Galdetzen bautzezu zentzu dien emakumezko poesia idazlerik nabarmenenak, pertsona bat asmatu itzen dau, ez da existitzen, bi gizonezko sartzen ditu. Beste euskal idazle bat sartzen dau, baina gaztelaniaz idazten dauena, euskeraz idazten dauen idazle bat sartzen dau, baina poesia idazten ez dauena, eta beste batekin bai da zuzena, eta beste idazle bat sartzen dau, poesia liburu bat daukena. Holakotxe gauzak itxen ditu. ChatGPT orokorrien gauza harrigarri batzuk itxen ditu, baina faila hube itxen dau, orokorrien akatsak be itxen ditu. Baina euskal kulturari buruzko gauzetan eta gehiago. Whisper adibidez bebai, transkripzioko sistema hori ebaluatu gauen, aberre euskera zela dabilen, oso txartu dabil, aditukin konparauta. Pentsau, hau da, hitzak astunen portzentajia 100%, hitzak astunak 100% izetia, posible da, baina bai, oso txarra da, adibidez. Baina, bueno, esan gaike bai, zehatik ez itxoin ingo dau, hauek jarraitzen daue tresna hauek garatzen, ez da, ChatGPT-en berzino berrixak etorriko die, Whisperrenak eta bebai, igual itxoin besteik ez dugin bier eta derrepente euskeraz perfecto ibiliko die, eta ja listo.
ustez ez da ideia ona, ez da ziurra euskera jarraituko dauen sartzen beraien sistemetan edo ez, emaitzak aber benetan euskera asko betuko dien, baina gainera badakigu, erraldoi teknologiko interesnak erabiltzien pribatutasun galera gertatzen da, eta buru jabetza teknologikoan galera bai, ez da, gure jakintza eta zera, aparte usten badau, eta gure hizkuntzan etorkizuna guztia estatu batuetako erraldoi teknologikoen menpe, gu printzipioz jarraitu itzen du lanien euskarazko NLP-en, baina egixe da, bierdan kasuetan, baliatuko dau zaren mota berri hau, eta azken urte terdixen bagabiz bebai lanien olakotxe gauzetan. Baina, esan duten bezala, zare hauek oso haundixak die, erraldoiak die, eta horrek arazo bat be badauko, eta da hauek diskuen gordetzia, olako zaren neuronal erraldoi bat, ez da, GPT bat edo LLM bat, gordetzia, entrenatzia, faintunin haitxia eta produkzioan erabiltziak biherditzu makina oso potentiak eta da oso garestixa. Orduan, ikusin bida beti, hau dan modurik onena, atasa bat itxeko edo ez, bai. Orduen, geroztik, zelan gabitzen itzen eta zelan gabitzen lana itzen, kasu batzuetan oinarte bezala jarraitzen dugu, batzita genitxun atasetan, hau da, itzulpen automatikoa, badauken izketa sintesisa bai, eta ondo ebitzen, eta ebaluatu dugu, eta chat GPT eta hori baina hobeto dabitz. Berdin jarraitzen dugu, ez da? Eta atasa batzuetarako gainera, zuzenketa gramatikala adibidez, ez da egokixena olako sare bat, orduan jarraitzen dugu lanien sare neuronal klasiko hauekin. Baina, gureko baginu chat GPT moduko bat euskeraz euki, ez da gure LLM propio bat euskeraz, esan gehiago, guazen sortzera zerotik olako bat. Hartuko dugu, sare hauek erabiltzen dagoen sare egitura eta tamaina, eta guazen entrenatzera euskerazko testuekin zerotik. Olako lanak inditzugu, baina batetik, esan bezala oso garestixa da, baina eske gainera, chat GPT-ek inglesez hain ondo funtzionatzen dau testu pilo bat daukela. Euskerazko testu danak sartuta be, ez da nahikua emaitza horreik lortzeko, bai? Orduan, ez dugu lortzen dain emaitza honik, eta bide hau, pixkat, ez dugu guztiz baztertzen, inbiko die ikerketa gehiago eta, baina bai gabitzen da sortzen da euskerazko LLM edo lenguaia eredu handi propioak libre dauzen horiek GPT edo chat GPT bera ez da libria, baina lehen esan dut badazela libriak dien batzuk, berezik esango nauke geixen erabiltzen duenak testuzkoetan badala Facebooken llama saria eta hola, eta horreik entrenatuta doituta. Eta Whisper, zandoten hori euskeraz oso gaizki funtzionatzen dauena, libria da gukin geike hartu, eta jarraitzu bera entrenatzen edo doitzen euskerazko testu audio transkribatu mordo bat emunda. Eta kasu honetan adibidez, Whisperrekin bai lortu dugu, lehen hau lortzen goben emaitzak hobetzia Whisper euskerarako doituta. Eta aurreko hastien jarri goben martxan aditun, zera berri hau lehen ikusi dituzuen emaitzak die honek Whisper faintuneatu honek lortzen ditunak, eta gainera hizkuntza berrixak sartu dugu aditun. Gaur egun 6 hizkuntzatan funtzionatzen dugu, aurreko astetik. Eta testuzkuekin esandakua hartzen dugu Facebooken edo meta deitzen da Facebook, llama sare hau, libria dana, eta euskerazko testu mordo bat emunda, saiatzen gare, chat GPT-en moduko bat sortzen euskeraz ondo ibiliko dana. Horretako euskerazko testu mordo bat bierdie, injo gontxen sortu dugu, guk sortu ez, bildu dugu euskeraz librea dien testuen bilduma undixena injo publiko indala gutxi, zela jandi, eta hola entrenatuta sortzen die euskerazko LLM-ak. Igual entzungo oso zuen, hitzentruak indala ez hainbeste, injau publiko latxa deitzen den LLM-a, euskeraz funtzionatzen dauna, guk gaitz lanien olako gauzetan, baina gero egisa da, lehen aipatu duten chat GPT-ek dauken urrengo fase horietan, horretan gazpixkat ataskautaz, bierdien datuak atazatu ikuntza itxeko, bierdien datu kopuru ikaragarri hori oso garestixa da sortzen, eta momentuz olako gauzetan bez gareaz. Eta benetan, chat GPT moduko zerbait eukitzeko ez da nahikoa aurre entrenamendu horrekin, biedozu beste fase hauek bepasau, eta momentuz, hori. Eta orduen, atasa batzuk lehenauko teknologiekin gai ez ginenak itxeko, eta LLM-ak bierdienak itxeko, eta momentuz ez dauko benez euskerazko LLM-erik ondo dabilena, zer itxen dugu? Kasu batzuetan, chat GPT bera erabiltzen dugu, honek baduko API bat, zuk baliatzeko, eta
zenbait tasa itxeko eta zenbait tresna eraikitzeko eta batzuetan itzen duena da, ChatGPT baliatu, itzulita, ez dakiz, bueno, olako gauzak bizitzen provizionalki eta momentuz ez dago beste biderik, ez da, olako gauzakin nahi baditugu. Bale, eta, bueno, luze fan da igual pixkat ikustia euskera nun dauen gaur egun, baina nik uste dut hitz egiteko euskerarentzako aukerak zeintzu dien adimen artifizialean lehenengo jakinin bizan ze puntutan gazen, ez da, ze gauza ingeiken eta zerrez euskeraz. Orduen, bueno, ontxe jabai, egisa da, bueno, euskerarentzako aukerak eta mehatxuak adimen artifizialakin, lehenengo aipatu behar da, adimen artifizialak orokorrien hizkuntzari aplikatutako adimen artifizialak badaukela aukera eta mehatxu orokor batzuk ez bakarrik euskeran dako, baizik eta munduan dako, gizartian dako, aukerak die, batetik hizkuntza barrerak txikitzen dago, ez da? Itzulpen automatikoa badakatzu, eta edukisain baitzaike bikoiztu, itzuli eta hola, irisgarritasunarako oso importantia da, ukitxe azpitituluak pertsona zera gorrentzat, edo hizketa sintesia pertsona itxuentzat, edo ikusmen arzuak dituzten dendako interesgarria da, lan mekaniko asko ekidin leike, teknologia hauek, efizientzia, kostuen murrizketa ekarri leike, baina arriskuak bai, entzungo zen itxusten hauetako asko ez da, adimen artifizialak sare hauek, batez be azkenengo hauek, erraldoiak die, garestixa die, asko konsumitzen daue, elektrizidadia, hoien zera, lanpostuen galera eta bekarri leike, alborapenak dituzte, arraziala, generokuak eta ez dana, pribatutasunaren galera, gauza edukien kalitatean galera, pentsauaz perfektua diela ez badu errepasatzen eta esaten dago, ez da, sareko edukisa, eta bezik ingelesez eta hola, gero eta gehiago enshitification edo deitzen jakon prozesua, ez da, ez dakit, euskeraz nola itzuliko, gero eta kakaste, edukisen kakaste prozesua gertatzen da bilela, manipulazio soziala, ez da, eduki faltzuak, testutzkuak, zein bidezkoak sortzeko errestasuna sortzen dago, eta hauteskunde prozesuetan eragiteko, eta holako gauzak gero eta gehiago ikusten David, baina baitza helburu ekonomikoekin, spama eta phishing sortzia, erresa da, gero eta erresa hau da, euskerazko spama sortzia tresna baiko aliatuta, gero eta sinesgarri hauek dienak, eta, baina, pixkat euskeran zentrauta, ez da, aipatu izen die, hemen euskerazko komunikabideek eta inizen dituzte foruak, uste dut hemen bertan eta goien eta tokikomek eta inizen daue, aztertu pixkat honek, lehen hau erakutsi dutzuet, Elui Arraldizka izen, teknologia aukigoen momentuen segitxuen publikago mungauen aukeria Elui Arraldizka isa 6 hizkuntzatara itzultzeko aukeria jarri gauen. Baina zenbait euskal komunikabidek horrekin badauki ekezka, esaten dago, euskerazko komunikabide bat, gare, euskeraz sortzeko, gure helburua euskeraz beraz sortzia da. Guazi bigare eskaintzen bai beste hizkuntza batzuetan, horrek ez dago ekarriko jentiak euskera ikesteko motivazioa galtzia edo izin jau ekarri batetik, ez da? Ekarri leike bai euskeran inbizibilizazioa, ez da? Gure webgunia, euskera sortu dugu. Baina gabiz eskaintzen beste hizkuntza batzutan. Orduen, bestiok beste hizkuntzan jasoko daue, eta ez daue jakingo euskera sortu da nik be, euskerazko komunikabide bat garen nik be, ez da? Kasu batzuetan. Hizkuntza pobretzia be etorri leike, makinak sortutako testuta itzulpenak, gu beti esaten dugu, dana errepasau inbida, ez die perfektuak, baina, kasu batzuetan ez da itxen, eta ez bakarrik ez daielako zuzentzen, baizik eta honeik eduki txukuna sortuko dago egona, zuzena, baina igual esain aberatsa linguistikoki eta egitura aldetik eta hola, ez da? Holako gauzak aipatzen die. Baina, aukerak be baditzu. Aipatu ditut nik uste dut gehienak, behitu. Guretako, euskaldun ondako, teknologia honen bitxartez, ez gaitz beti esaten, ez dala neikua, ez duela dana jasoten euskeraz, ez da? Tenza restaurante batera, menua ez dago euskeraz. Ikusentzunezkoak zerrezan, esan nahi dut, ordaz mugimenduak pantailak euskaraz, Netflix euskaraz, Disney euskaraz, ez da? Etorkizunien bikoizketa guztiz ondo itzen bada metodo automatikoekin, munduko eduki dana, inkluso youtuberrak edo zein streamerren edukixabe igual jasogeik euskeraz, ez da, bebai? Orduen, abantaila horri kontuen eukitzekoa da, eta ez hori bakarrik. Gure
guk esaten duena isa zuzenien bikoiztu baleike beste hizkuntza batera, komunikatu geike edozeinekin guk euskera zina, berak bere hizkuntzan dina, eta bakoitzak jasoko dau berien, ingo dau berien eta jasoko dau berien, bakoitzak, ezta? Orduen, euskeraz komunikatzeko eta edukisa sortzeko oztopoik ez. Gertatzen da askotan, ezta, YouTuber izeteko ametsa daukien gazte asko egoten die, eta YouTuber aberazteko, Orduen, aberazteko euskeraz zenbatek ezaten dut, zuzenien sortzen daue, gaztelania sortzen daue, edo zuzenien inglesez, bai askok, ezta? Etorkizun baten, teknologiai esker, batek sortu leik euskeraz bere hizkuntzan, eta munduko edozein puntako batek jasoko dau eduki hori bere hizkuntzan, berdin dut txineraz edan, arabieraz dan, edo gurenan adan, ezta? Aukera hauek be badaz. Eta zer esanik ez, nik uste adimen artifizialien presente egotiak, emuten dut hizkuntza bati prestigioa, ahalduntzia, komunitateari, bueno. Nik pixkat balantza baten aukerak eta mehatxuak jarritza iruditzen jat Euskal Herritik kanpoko esparrurako, eta da ointzen aipatu duten horiek dana positiboa ikusten dut. Kanpoko edozeinekin komunikatzeko edo kanpoko edukisa euskeraz jasotia, bentaja haundixe da, bentaja besteik ez dut ikusten, ez da? Eta gukin geik euskeraz komunikatu eta sortu, eta gaina dana euskeraz jaso. Aldiz, pixkat, arantzatxu hau da, etorten bagare geure esparrura, Euskal Herrira bertara, ez da? Euskal Herrixen bertan, euskera ez dakixen jentia da, orduen, teknologian bitxartez, bai gertauleike, esan dutena, euskera ez dakixenek, edo hain ongi ez dakixenek, edo erabili gure ez dauenek, baina lasain leiki erderaz, esango da izu, jaso zeik euskeraz, teknologian bitxartez, eta euskeraz sortzeko esfortzuen jouen hori be eurok erderaz jasoko leukie, eta euskeran invisibilizazio hori gertatzen da. Nik ikusten duten moruen, teknologiak oso baliagarrixak die kanpora begirako, baina gure esparrurako nunbi hizkuntza daukoen eta euskera bera egoera minorizatuen dauen, diglosia egoera hontan, baduko bere puntuak. Nik uste dut alata erlatibizagoen bidala, ez dakit zenbat jente dauen ikesten dauen euskera errespetuagatik edo helburu praktikuekin, nik uste dut gehixau dela euskera ikesten dabienak eta baliatzen dabienak motivazio sentimental bat edo atxikipenezko badauk, eta etorkizunien nik uste horretan bezakondu biherko dela. Ondorioak edo epaia zein da, ezta? Nik lehenengo gauza bat esan inbieda eta aipatu ditudan zera, luzatzen dabil, ja bukatzen dabil, baina aipatu ditudan aukera eta mehatxu horreik danak, ez dauka euskera bakarrik. Panorama berri honetan, erdeldunek pentsauleik jode ze ondo, jasoko dut inglesezko Hollywoodeko edukidana gaztelaniaz jasoko dut, eta edozein youtuber be gaztelaniaz jasoko dut. Baina aldi berien nik sortzen duten da gaztelaniaz, inglesek edo munduak ez dau jakingo be ze hizkuntzatan sortuta dauen, gauza berak pentsauleiki eurek, ez da? Eta bestiak argi daukie. Islandiakoak adibidez oso kezkatuta daz mundu digitalien eta adimen artifizialien ez da zelako nahiko presente, eta OpenAI-ekin hitz egin daue eta GPT-4 hortzen dau beraiei laguntzen hizkuntza salbatzen, holako gauzak gaztelania, pentsau, gu baino askoz hobeto daz hizkuntza teknologietan, iztunak be askoz gehiago dituzte, eta eskatuta daz adimen artifizialien ez dauelako funtzionatzen nahiko ondo eta ez daukielako gauza nahikorik, ez da, gaztelaniazkoek. Europar komunitatea be bai, hainbat neurri hartu ditu, bertako hizkuntzak eta adimen artifizialien presente egon daitzezen, eta beste danok argi daukie. Baina esan dut, hizkuntza guztiek dituztela aukera eta mehatxu horreik, baina ez da egisa. Ez da egisa, hizkuntza danek ez daukie. Euskera, esan dut, nahiko ondo gazela hor, baina beste hizkuntza gutxiagotu asko, ez da presente adimen artifizialien eta hizkuntza teknologietan oso zaila daukie, gu baino gora okerra hauen daz maila askotan, eta horreitako batzukin, aritzen gara elkarlanien, Oksitaniera eta Aragoiera, eta hauek oso argi daukie, maldanbera doiezela eta egon bierriela hor, eta gure elkarlan horren bidez, adibidez, asko aurreratu dago eurok oso denpora gutxixen
gure laguntzakin eta sortu dugu izketa sintesisa, izketa ezagutza, itzulpen automatiko talako gauzak, eta bentajak besteik ez dutzia ikusten neurek, ez. Orduen, nik uste guretako bebai, nahiko argi dauket, baina eske nahi dut sartu azken benetan faktore bat, eta da, aukerak eta mehatxuak jarri behar ditugu balantzan, eta horren arabera erabakiko dugu nahi duen euskera presente egoti adimen artifizialen, nahi duen baliatu edo nahi duen garatu, eta erabakitzen badu mehatxuak gehiago diela erabakiko dugu ez erabiltzia, eta berdin gelditzia. Gauza, berdin gelditzia ja gaur egun imposiblia dela. Esan nahi dut, teknologia hauek badaz, gero eta gehiago erabiltzen die, eta beste hizkuntzak badituzte, gaztelaniak dauko eta inglesak dauko, ezta? Eta panorama berri baten jarri gaituzte, eta bestioko eukitzen badago eta zuk ez daten baduzu, hombre, nik ez dut baliatuko, metan gelditzen zara, desbentaja hundixa hauen, ezta? Esan nahi dut, oinarte bezala, zenbat bider jobier izaten dugu gaztelaniara, zinera goi ez da gaztelaniaz besteik ez dau. Onlineko edukisa eta telebistakua gaztelaniaz askoz gehiago dau eta horra jo besterik ez dauko. Baina, etorkizun baten, esan dut, igual euskeraz jaskoik, erabakitzen badugu ezetz, jarraitzuko dugu gaztelania jotzen, baina gaztelaniaz egongo da ondiokan eduki gehiago. Esan nahi dut, gaur egun be, gauza batzuetarako inglesera jo besterik ez daukotzu, eduki batzuk ez da zelako doblauta gaztelaniara, edo ez dakin nungoakin eurobe gaztelania ez dakizelako ingles ezin behar du. Baina etorkizunien teknologian bitxartez, Euskal Herrixen eta gure gaztiek edo guk geuk, erabiliko geuke gaztelania askoz gehiago, ontsen itxen duguena baino behartuta, teknologian ez bagaz. Eta, labur bilduz, ni bentze pentsetan dut aukera eta mehatxuak badaz, ez dut esango ez. Baina ikusitza beste batzuk teknologia hau zenbat zela dabilen garatzen beste hizkuntza batzuen dako eskuerarako be derrigorrezkoa da egotia, baliatu alizango gola aukera horreik, mehatxuak be kontuen euki beharko ditugu. Eta, garapen horretan, gure aldetik jarraitzuko lanien, euskera adimen artifizialan arluen garatzen, eta esperantza badauko, zailtasunak zailtasun, oinartien bezala lortuko duela hor puntan ez badabe, puntan ez badabe, hain gaizki ez egotia eta beti horra hurrien egotia. Eta ontsi jabai, buketu dut, eta eskerrik asko. Eta... Barkatu luzatziagatik, ez dakit, ni, guztauko jaten bai, hemen sortuko balitu bai ez da bai da, ze pentsetan dozuen aukera eta mehatxu honein inguruen ez da, baina ez dakit denpora badauko bueno. Kikeke igual 10 minutu do, txiko duzku, Kike? Bai. Igorrek esan dagoena, ero galderarik edo norbaitxek iritzea eman gureko balau, hau erabili grabatzeko. Bai, eskerrik asko Igor, oso interesgarrixe. Galdera txo bat hor. Euskal Telebistan, nik pelota partiduek ikuste ditut. Eta pelota partiduek, badanak euskeraz die, baina Errioxako pelotari batek berbaiten dauenien, berak espainolez iten dago. Eta Xabier Euskitzek oso ondo itzuli laike, baina ez da inerreza izango beretzako itzulpen hori keie, zergaitik Errioxarrak esan dakue, espainolez geratzen da. Orduan, hori be nosbaiten ikusiko teknologia honen bidez euskeratute eta aldi berean Errioxar horrek esan daku euskeraz? Hemendik kiniela, hemendik zenbat urtera ikusiko hori? Behitu, horri dago kixonez, hemen nik erakutsi dutzuet nola neu hitz egiten den bilenien edo zera itzen den bilela, zuzenien beraz nola zoien azpititulatzen, ezta? Hori oso interesgarritza da, irisgarritasuna begira. Baina, jente dan, ez dakitzu ezen bat eskaera jaso duen, hori ikusitza eta gaizare bebai zuzenien itxeko azpititulatu eta itzuli azpitituluak. Hori da, la panacea, bakitzu,
Gaur, gure testu inguru hontan, ETB-ko hori adibide bada, baina holako mila daz. Edozein hitzaldi antolatzaileek, esaten dut, bueno, eskerderaz antolatzen dut, erakunde publiko batek erderaz antolatu, eta Euskaldunak kexu. Euskaraz antolatzen dut, eta erdelduna bai, ez da bielako ulertzen. Orduen, danok esaten duzko, intzeike zuzeneko ekitaldia, bagabiz lanian olako txe gauzetan. Hemen ez dote erakutzi, denpora faltaz, eta eskerrak ez dotela erakutzi. Baina, badaukou, ez dugu ondiokan ninun martxan jarri eta zea, baina esperimentuak itxen bagabiz eta garratzen bagabiz, hori xeitzeko. Zer gertatzen da, zuzenekoa benetan imposiblia da, esan gure dut. Zuizen zara fan, transkripzioa ikusi duzue, desima batzuk atzetik zoiela, baina zuizen zara fan hitz bat akatzun bakoitzien itzultzen. Unidadia gauza bat ondo itzultzeko esaldixa da. Itxoin bidezu esaldixa bukatu arte bentzet, orduen ja ziur bazaz esaldixa bukatu dela hortxe, orduen ja baien leike itzulpena askar, eta nahi bada berriro, ez dakit horrekin nahikoa litzaken, baina nahi badozu bikoizketa bebai, gutxienez itxoin bidezu bukatu arte eta beti atzera ufango zara, baina etorkizun baten olako txe gauzak be fango die iristen, poliki-poliki, euskerara igual eta bebai, baina aldiberekoa ezinezkoa da guztiz fizikoki, baina, olako gauzekin eta be bagabitz, bai. Eta etorriko da, noiz. Horretan oso asmatzaile txarran daz, ni. Benetan, oindala, 20 urte honetan lanien eta oindala 6 urte gertauzan salto hori, zare neuronalekin, hori baino pixkat lehen hau galdetzen badu ustezu, zenbat tardauko goen euskeran dako itzulpen automatiko hona eukitzen, eta orduen esango notzu, ondion urruti dauta, derrepente urrengo urtien. Orduen ez dakit, noiz etorriko dan. Askotan, gauza hauek, adimen artifiziala edo NLP edo hizkuntza teknologien evoluzioa ez da fan olaxen, ez da? Fan da pixkat hola bai, baina txak, derrepente teknologian aldaketa bat eta alako saltua, gero estankatzen da pixkat, eta oindala 6 urteko bekuntzakin, urrengo saltua noiz etorriko zan, ez da, eta zer. Eta ikusi dozue, fase horreik, lehenengo fasia adimen artifizialekoa, isa 50 urte izen die, gero 16, gero 40, ez dakit, igual beste salto bat etorriko da derrepente. Baina ez da inerresa bebaiz, oin momentuen hobekuntza tokidanetatik planteatzen dauen modu bakarra hobekuntzarako da, sare gero eta undixauak eta gero eta datu gehiago, eta horrek muga bat beba dauko, datuak gazta egiten die. Eta oin esaten daue, hasiko gara entrenatzen datu sintetikuekin, datu artifizialak. Testuak nola sortu, itzulpen automatiko bidez, edo audioak sortuko ditugu hizketa sintesi bidez, eta audio horreik erabiliko ditugu entrenatzeko hurrengo sistema. Horreko adakar degradazio bat, ez da, datuak, sortzen dituzun datuak ez die perfektuak, eta orduen sistemak ikesiko dago. Baina, torriko da zehose. Nik ez ezagutatik apur bat, torri jalen gaitu ez, egin geuen gaitun kontu horrek, gaitu, zertarako zan, hori galdera bat, eta beste zer bat, Chat GPT-ek zelabait zare hortan, euskeraz baldin badokota, batetik bat zuen lanakin ezin dia aprobetxatu edo nondik edukina, kontua da, alimentagoen bida hori, sistema hori, nork alimententa da, zela alimentau leiken? Chat GPT bera hori da, Chat GPT bera da enpresa baten, OpenAI tresna bat, euro garatu daue, ez da librea, zuk erabilin zaike, daukotzu doako berzino bat, eta ordainpeko beste bat, euskaraz hobeto dailena, GPT-3 da doainik, eta lauen oinarritxuta dauena, hobeto dabil, baina ordainoen bida. Baina, bera itxisa da, horko garapena, eurok erabakitzen dago zein bidetik fango dan, eta nundik. Orduen, eurok zetarako, hori bezan inbida, OpenAI enpresa, bere izenien dauko Open, eta bere helburuetan zan gizateria onerako izango da adimen artifiziala garatzia. Momentu baten aldatu inzauien, aldatu dituzte euron, ja ez die fundazio bat, eta GPT-2 uste dut librea izen zala, GPT bat eta 2, horreik bai hartu zeike eta zera, baina benetan emaitza honak lortu dituzten nien GPT-3.5 eta laukin, ja ez die librea, eta nola garatu dauen zenbat testukin eta holabe, ja ez daue publiko egiten. Orduan ez dakigu. Euskera barruen dauko, eta horrekin, baina ez dakiguna da zein testu baliatu dituzten edo nundik. Eta
guk aber kontribuiru geiken horretan, eta euro jemun eta izue, hobeto indexen, hombre, normalien, gure esperientzia gatxik eta beti, ez dakit islandesek nola lortu dauen eurokin hitz egitea eta eurok eskatu da itxesan euron hizkuntzagatik, baina hau faten die beti euren zerera. Osea, aspalditxik, ja, oindala 30 urtetik eta euskerazko lematizazioa eta basauenetik Google-eri esaten jakone, nahi badozue, badaukotzue lematizatzailea itxiko dutzuegu, eta hola, Googleen inizu euskerazko bilaketa hobi hau bat, ez da, lema edo errua kontuen eukitxata. Ezinezkoa da isa eurokin kontaktuen jartzia, eta bueno, momentu baten, sartu zauen Google Translate, nondik hartu itxusten itzulpenak edo zeatik, ez dakigu. Hola funtzionatzen daue, ez da erresa. Bidia esan dakua, bueno, horietako batzuk libre itxen badituzte, eta libria izaten da kompetentzia, osea, GPT-ek ikusi dauenean ze ondo dabilen eta hor negozioen leikela, txak, itxitxain jau. Facebookek, batez be bestia ifastixetako, beria itxen dau libre, eta hori da guk baliatzen dauna, eta guk hartuko du testuak eta saiatu hori euskera sobetzen. Eurok igual behingo daue, baina ez dakigu zer edo zela. Eta gaitu aipatu da zonien, gaitu da audio, elkarlanien edo auzolanien euskerazko grabaketakin sistema hauek entrenatzeko. Hori bebai da baliabide oso importante bat. Gaitu programa abiatu zauen, bueno, izatez Mozilla Common Voice abiatu zauen grabaketa horreik, baina gaur egun Jaurlaritzako bere gaitu programan barruen da hilori bultzatzen. Horri txendien grabaketa danak ondo etorriko die, horreik libriak die, eta gube baliatzen ditugu gure sisteman, ez horiek bakarrik, baina horiek die izketa edo transkripzio sistemako betzeko, eta horreik beti etorriko diendo. Eta eurok hori baliatzen dabien edo ez, Whisper bera, esan duten ez, hau bai da irekisa, Whisper bera dau entrenauta inglesesko ez dakitzen bat 100.000 ordu transkribatu eta euskerazko 21 ordukin. Bakarrik. 21 ordu horreik uste dudila bere garaitzen Mozilla Common Voiceen edo gaitun zauzien 21 ordu izango ziren garai hartakoak. Geroztik dago askoz gehixau eta oinartuko baleue hobeto ibiluiko zen, baina 21 ordu horreikin ikusi dauen bezala Whisper bera oso txarto zebilen. Gallegoz adibidez, 9 ordukin bakarrik dabil asko hobeto, baina hori da lehen esan duten da, nola antzeko hizkuntza dauken gaztelania eta portugesa, eta horreik Whisperren ordu asko daukien, ordu gutxi daukin hobeto dain. Euskarazkoak 21 zauken. Ontsen urtengo balitzu Whisperreko berzino berri bat gaur egun Common Voiceen dauenakin, igual hobeto ingo. Baina gauzia da, Whisper euskeraz ez da bilain ondo, baina guk hartuta, eta guk Common Voice eta beste gaituko grabaketa horreik eta beste batzukin, lortu dugu oso emaitza honak. Orduan nik uste bidia dela orokorrien, euro libre itxen dagoena baliatu bai, baina gu guazen itxera, eta eurok itxen badago ondo, baliatu bali izango da. Baina, bueno. Eskerrik asko, Igor, eman dizkiduzun azalpenak, naiz eta erdiak ez entenditu. Pen hartzen dut horrek, helburua zan ulergarria itxia, baina adimen artifizialen eragin kaltegarrien artean, esan duzu langabezia sortuko dela. Langabezia sortu. Makinak itxen badu, jendeak itxen du lana, askoz denbora gehiago geldituko litzake, jendeak lan gutxi gago egin eta gainako gauzetara dedikatzeko. Orduan, kaltegarria langabezia sortuko dela. Hori nola entenditzen da. Errenta garantizatzen bada langabezia hona da. Makinak itxen baduzku edan eta danok zera. Lana banatuta, esan nahi dut. Lana banatuta. Lana banatuta. Lana eta edo aberastasuna eta errenta garantizauta, ona izan loike. Ez da ginik, azkenien hau garatu dauienen helburua dan justamente hori, guri euron helburua dirua itxia da, eta langabezia daien jentia. Bueno, ez dakit, zer gertoko dan, bene-benetan hauek edo zer gauza itxen badaue eta ez bakarrik testuzkoak, eta robotak eraikitzen badituzte ingo dabienak gauza danak landatu eta fabrikauta guk ez egin. Bueno, igual itxiko gara etorkizun horretara,
lanik inbierrik ez duen eukiko, baina eta beratzak bai biziko diot, ez dakit nik gizarte horreta iritsiko garen. Ojala hola balitz, eta bueno. Baina oin momentu hontan adibidez, bada zainbat sektore, kezkatuta da zenak, teknologiak itxendotzien kantiekin, ez da, marrazki gileena eroda bat, ikusi ditugu nola da zen online eta hainbat tresna esan marraztu ez dakiz eta edertu marrazten da bienak, eta zen da, jode, hau nahi kentern hau die, sarietatik gure marrazkixak lapurtuta, gure baimen barik, eta ontsen, jente mordo batek baliatzen dau, guri kontratatu biherrien, doainik itxeko marrazki horrek. Bikoiztailien sektoria, leke bere gara izan itzultzaileen nabe basauen, lanpostuen galera da aipatzen dan mehatxu bat. Ez dago zertan derrigorrez izen, baina sektoriatan, hainbat sektoretan eragingo dauela taldaketak egon bidiela, nik uste hori holaxe izango dela. Eta edozein modutan, eta hizkuntzari gauzizoan, eta dibez itzulpena aipatuta, teknologia berak ez dauko zertan lanpostu galerak ekarri leke, baina esan nahi duten da, oina aipatu dugu, euskerazko eduki dana ez dugu guk euskeraz jasoten, hau da, gaur egun itzulpen lanetan itxendan esfortzu ekonomikoa eta horretara dedikatzen den lan jente kopurua da X, eta horrekin iristen jaku euskeraz, hainbeste. Ez jaku iristen dana, ez da inondipe. Teknologiak albidetzen badago, hau inleikela errexau kostu gutxi hauen edo, bueno, erabaki bat herri moduen, eta gure administrazio publikoena, eta inkluso enpresana, izan lehike, ez jarraitxukot mantentzen oinarteko gastu berdina, itzulpenetan, eta jente berdina mantendu, bai administrazio publikoen edo bestelakoetan, eta hauekin jali izango dugu, askoz itzulpen gehiago, denpora gutxi hauen, eta kostu gutxi hauekin, torban jasoko dugu eduki gehiago. Berez teknologiak ez dauko zertan, lan galera bat suposatu, ez baldin bazauen ja berez, sektore horrek ez bazauen, inleiken dana ez bazauen itxen, teknologiakin iritsi geike, dana itxera, lanpostu berak mantenduta. Baina egixe da, atzien arrazoi ekonomikoak edo zenien, teknologia ikusten jakon aukera, enpresek eta erakundiek bai askotan da, honekin kostuak murriztuko ditut eta karriko dauzera batzuk. Hori hola da. Ez dakit, ni momentuz, nire kezka da, esan dutena, euskeran teknologia honek garatzen badie, eta euskera horrez badau, euskeran dako txarra izango da, eta euskeran ikuspegitik garatzen jarraitzu bide. Eragin batzuk eukiko ditu, izan lehike, ez dakit. Baina, bueno. Besteik? Bueno, ez nire aldetik ez eskerrik asko benetan etortziagatik eta antolatzaile bai gonbidatziagatik.